Ongi etorri gure saiora, gaur azaroak 20 udazken bete-betean gaude eta temperatura altuak eta hegohaizea izan dira protagonista urte sasoi honetan. Eguraldia eta klima aldaketa bolo-bolo dabiltza hizketa gai eta guk ere gure saioan horri helduko diogu. Eguraldia etengabe aldatzen ari den garai hauetan klima aldaketaz mintzatuko gara, gaian adituekin, azken orduko notiziekin eta gonbidatuekin. Etengabe astera doa. Nazio Batuen erakundeak COP30ak klima aldaketaren inguruan antolatutako nazioarteko goi-bilera egin du Brasilen. Azaroaren 10ean hasi zen eta bihar hilaren 21ean bukatuko da. 10 urte dira Parisen elkartu zirela aldaketa klimatikoaren inguruko neurriak hartzeko. Airean zein lurrean ikusten da arazoa hegazkinekin, hilabetearen hasieran Bolotea enpresak Gasteizetik Madrid eta Bartzelonarako hegaldiak inauguratu zituen. Helburuak Gasteizek konexio berriak eta Arabarren bidaiak laburtzea dira. Espainiar estatuan, trafiko zuzendaritza nagusiak ingurumen pegatinen sistema bat sortu du. Ibilgailuak kutsadura mailaren arabera sailkatzen dituena. Helburuak airearen kutsadura murriztea eta ibilgailuen kutsadura maila neurtzea dira. Isuri gutxien eremuaretara sarrera murriztea bebai helburuetako bat da. Aldaketa klimatikoak ez du soilik ingurunean eragiten, arkitekturan eta eraikuntzan ere eragina du. Uholdeak, beroboladak eta suteak gure hirien eta eraikinen erresistentzia eraguzten dutela argi dago. Horregatik, gero eta beharrezkoagoa da arkitekturak klima aldaketara egokitzea eta haren ondorioak arintzeko moduak bilatzea. Horretarako, gaian aditua den arkitekto bat izango dugu gurekin minutu batzuetan. Modak baita ingurumenari kalte egiten dio eta horregatik bigarren eskuko arropak erostea gero eta ohikoagoa da. Industria tekstila gero eta gehiago kontsumitzen dugu eta kalitate gutxiko arropak sortzea etengabeko erosketak eta hondakinak dakarzkigu. Fast fashion mugimenduaren inguruan laizter hitz egingo dizuegu. Arraseteko erdigunean kokatuta, garrasi ez da denda arrunta. Hemengo filosofia argia da. Moda ez da soilik estetika, kontsumo arduratsuaren bidez ingurua zaintzeko aukera ere bada. Denda honek tokiko ekonomia kalitatea eta jasangarritasuna uztatzen ditu. Eta gero egiten ditugu dinamika batzuk, adibidez bigarren eskoko erropa eta soka montatzen dugu ekonomia zirkularra sustatzeko, gure denda bai pixkatxo bat azaleratzeko, beste jende batengana heltzeko eta horrelako kontuak egiten ditugu. Gero eta nabariagoak dira arropa uharteak itsasoetan eta inguruetan asko ikusten den fenomeno bat da. Fast fashionak hainbat kalte ekarri ditu, horien artean arropa naiz eta egoera onean egon konstanteki aldatzeko beharra. Erosi bota erosi prozesu hori nunbaiten gertatzen da eta gehienetan itsasoetan amaitzen du, bertako bizitzak kaltetuz. COP30 klima aldaketaren inguruan antolatutako nazioarteko bilera bat da, bihar bukatuko dena. 130 herrialdek hartzen dute parte bertan eta goi-bilera egin den bitartean istiluak egon dira. Amazoniako Brasileko indigenen eskutik lurra ez dago salmentan lelopean. Goi-bilera honen helburu nagusiak, neurri berriak eta konpromezu errealak hartzea dira hurrengo 10 urteetarako. Munduko meteorologia erakundearen txosten berrien arabera, epe laburrean graduta erdi baino gehiago berotuko da lurra, eta saihestezina izango da. Azken urteotan, klimaren inguruko ekintzak eskasak izan dira, eta ez dira nahikoak izan. Horren ondorioz, berotegi efektuko gasen emisioak etengabe handitzen doaz. Gasteiz eta Madrid, Bartzelona arteko hegaldi zuzenen irekierak garraio sektorearen emisioak handitzen ditu. Bereziki ibilbide laburrak direlako eta hegazkina modu kutsagarrienean dagoelako. Hiriaren konektibitatearentzat neurri ona izan bada ere, klima aldaketaren ikuspuntutik ez da halaxe izan.
Horretarako gaur Josu Zubia dugu Forondako aireportuan. Kaixo Josu, laizter aterako da hegaldietako bat, ezta? Hemen gaude Forondako aireportuan, eta oso ondo esan duzun bezala, oraintxe irtengo da Boloteako hegazkin bat. Boloteak ostegun, ostiral, igande eta astelenetan irtetzen dira hemengo hegazkinak, eta nagusiki bi arazo ditugu. Lehena CO2 isuria oso handia dela, eta bigarrena hegaldi motzak, hegaldi luzeak baino askoz gehiago kutsatzen dutela. Eta hegazkina erdi hutsik badoa ere emisioak berdin gertatzen dira? Bai, hemen arazoa dago hegazkinak aireratzean asko kutsatzen dutela eta isuria oso handia dela eta azkenean Arabako lautadak kutsatu egiten direla. Eta esaiguzu Josu, jendearen artean zer iritzi dago berritasun honen inguruan? Ba, egia esan iritzi asko daude, iritzi desberdina daude eta horregatik testigantzak batu ditugu hemen gertuko jendeari galdetzen eta horregatik hemen daukagu testigantzak. Nire iritzia da oso... Azken hamarkadan airearen arazoaren Nire iritzia da oso ondo dagoela hemendik ere Madrileko hegaldiak egotea. Baizik eta Bilbon egoten diren gehiago, nire ustez Gasteizen demanda dago hegaldiak egiteko ere. Nik uste dut, bai, niregatik hobeto dela hemen edukitzea edo aldatzea. Ze uste dut ipini dutela autobusak loiura joateko, aldatzea. Loiukoak kentzea eta ipintzea hauek. Azken finean, gaur egun daukagun egoera klimatikoa dela eta guztiok kontsumoarekiko arduratsu izatea garrantzitsua delakoan nago, eta hori dela eta uste dut kasu hauetan ondo egongo legoke guztiok loiura jutea hemendik atera beharrean. Orain errepideenko ibilgailuen aferara helduko diegu, trafiko zuzendaritza nagusiko pegatinek ibilgailuen kutsadura mailan neurtzen dute. Helburu nagusia emisio baxuen zonaldeak gero eta gehiago izatea eta ingurumen politikak hobetzea dira. Horretarako, 4 pegatina mota daude hierarkikoki ordenatuak daudenak. Lehenengoa 0 emisiokoa, bigarrena Eko, hirugarrena B eta azkenengoa C. Azken hamarkadan airearen arazoaren kutsadura asko igo da. Autoak, kamioiak eta garraio pribatuaren erabilera masiboaren ondorioz. Horrek hainbat partikula kutsagarri sortu ditu. Karbono dioxido eta oxido nitrogenoa besteak beste. Ondorioz, hiritarrek osasun arazoak izan ditzakete. Adibidez, bihotzen gaixotasunak eta arnasteko arazoak edo zailtasunak. Espainiako Batasunak arau zorrotzagoak ezarri ditu azken urteotan emisio kutsagarrien murrizketarako. Eta horren ondorioz, estatu bakoitzak bere neurriak hartu behar izan ditu. Espainiaren kasuan, transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak, miteko, hartu zuen erabakia, ingurumen pegatinen sistema sortzeko. Sistema horren bidez, ibilgailuak beren kutsadura mailaren arabera sailkatzen dira. Mugatu zigula kotxe aldaketa egin genunean, hartu behar izan genuen etiketako kotxe bat. Bai, pegatina eko daukagu. Pegatina hauek ingurumenerako zuzendaritza nagusiak eta DGT elkarrekin garatu zituzten. Horrela, autobakoitzak etiketa bat darama. 0 emisioa, urdina, ibilgailu elektrikoak eta hibrido entxufagarriak berrienak dira. Eko ordea, urdina eta berdea, emisio txikiagoak dituzten hibridoak eta gas ibilgailuak dira. Eta azkenik, C eta B, berdea edo horia, motor tradizionaleko autoak dira, baina arau tekniko berriak betetzen dituzteenak. Uste dut badakit dela zer den emisio gutxiko kutsadura. Da kotxetan hori pegatina bat jarri behar dela, esateko zenbat kutsatzen duen, kotxe modeloen arabera hirietan gutxiago kutsatzeko. Bai, duela hilabete batzuk eskatu nuen pegatina hori nire aizparen kotxearentzat, eta egia esan da zait iruditzen prozedura zaila, edo norkaldu lortu eta 5 euro da 15 euro dira. Korreosera altzea joan presentzialki, bai internetetik eskatzen duzu zure datua jarrita, eta egia esan da ez zait iruditzen prozedimentu zaila jendeak egin alizateko. Honen helburua, emisio baxuko ereduak sortzean datza, non kutsadura handieneko ibilgailuak ezin izango duten sartu,
edo mugatutak izango dituzte sarbidea. Hiritan sartzeko, kutsadura gutxiago egoteko, kotxeak ezin direla sartu. Alde batetik bai ondo, ze isiltasun gehiago dagola, kutsadura gutxigo, baina beste aldetik garraio publikoak igual pixka gehiago garatu behar direla lehenago, ze batzutan arazoak daude zentroan mugitzeko eta inguruko auzoak arazoak dituzte. Neurri hau da, hiri handienetan aplikatua izan da. Donostian adibidez, neurri hau 2025an ofizialki ezarri da. Eta hirian sartzeko ingurumen pegatina egokia izatea nahitaezkoa bihurtu da. Honek mugikortasun ohiturak aldatu ditu. Kotxeak eta pegatinak alde batera utziz, orain gai oso interesgarri batekin gatoz, arkitektura eta klima aldaketaren arteko erlazioa. Horretarako astero, gonbidatu bat izango dugu platoan, gaurkoan Juanjo Lizarraga arkitektoa izango dugu gurekin. Kaixo Juanjo, eskerrik asko lehen saiora etortzeagatik. Bueno, galdera sorta bat daukagu. Lehenengoa, apur bat gaian sartzeko, zein uste duzu dela klima aldaketaren jatorria? Bueno, jatorria bintzate oso komplexua izango da, baina, simplifikatzeko lurra berotzen ari delako. Berotzen, eta zergatik berotzen ari den, simplifikatu da, CO2 botatzen dugun atmosferara, iten du beroa sartzen da eta ez da ateratzen. Ez da ateratzen, orduan gero eta gehiago berotzen ari da lurra. Lurra eta hori ekartzen du, poloak urtzea, itxason temperatura idotzea, eta adibide bat jakiteko eta finkatzeko konzeptua da, udan sartzen bageak kotxe barruan eta euskitanen baldin bado, ekizun berotasuna egoten da barruan. Hoi gauza bera da, lurra, da berotzen eta ezin da ateratzen bero-eroi. Eta hoi dauke bere ondorioak. Eta hortzako jatorria hoi da principalena. Eta apur bat klima aldaketa gaira ekarrita apur bat, eraikinek uste duzu zerikusia dutela faktorenetan? Bueno, eraikinek dauke portzentaile bat errua. Gehiena da industria pesada, hori dauketea, energia behar du eta energia lortzeko, iten du da, gasa eta petroleoen gazak, eta hori berotzen dudan, erretzen dugunean, altzatzen dira atmosfera CO2. Eraikinetan, daukegu bere gure errua, da kaldarak eta iten dugun etxe eratzen dugu, hori baita botatzen du atmosferara CO2, eta erru parte baukete bere errua. Eta hortarako, gero eta gehiago, jo nahi dugu instalazioak eraikina efizienteagoak. Aipatu duzu lehen kotxearena adibidea, zelan azalduko zenuke berotegi efektua? Ze ondorioa gola esan dut? Ez, berotegi efektua faktore moduan, azkenean klima aldaketaren faktore bat bada berotegi efektua. Azaldu duzu kotxearen adibidearekin, eraikinetan zelan azalduko zenuke hau? Eraikinetan hori da, kalefazioetan behar duen jartzen duen gobian, urberoa lortzeko ere etxeetan daukagu kaldarak, eta normalean, generalean dagoete gasakoa, gas natural, eta gasa hori erreiten da, eta botatzen du atmosferara CO2. Eta horren iten dugu, daukagu, kupo bat botatzen dugula atmosferara, eta hori daukagu gure erruen parte, daukagu baita errua. Daukagu, hiru gauza arkitekturarekin lotuta, nahi dugunak zuk apur bat asaltzea ez dakigulako. Eta lehenengoa dira etxe pasiboak edo passive house, aldakizu asaltzen? Passive house, lehenoko lotuta esan nahi dut, eraikinak kalefazioa behar dute berotzeko. Orduan, baino, kalefazioa hori, barruko berotasun hori ez galtzeko, iten diogu eraikinari
kanpotikan jarri beroki bat bezala, beroki bat. Jartzen dugu neguetan bai beroki bat, gure gorputzako beroa ez galtzeko, beroki eta etxe bizitzan baitza jartzen dugu. Orduan, pasiba hau da gauza hoi, baino pixkat zorrotzagoa, esan nahi dut, kanpotik isolamentu hoi lorigoa, barruko instalazioak efizienteagoak, eta aizken fine pasiba hau nahi duna da energia zero konsumoa, energia zero. Eta energia konsuma beti konsumetzen da, baina ez energia arrunta baizik, energia renovabletik sortuta. Euski energia, geotermia, aerotermia. Orduan ez duzu erabili behar kombustibles fosilesetik sortutakoak. Eta horrek desberdintzen du Passive House etxe arruntetik? Etxe arrunta horrokera hogienak bai, eraikine guztiatik, ez dakit, igual eunetik laroi lehenauko erakina, hain dela ez dakit 10 urte, baina gehiago egindakoa die. Orduan ez daukate prestazioak gaun bezalako eraikinak. Orduan pixkanaka ari da eta legeak aidiez zorrozagoa jartzen denok gure etxe bizitan konsumoa gutxigo lortzeko kanpotikan isolamentua jartzea eta instalazioak berotgailuak eta gauzak efizienteagoak izatea hori da. Eta Passive House hauek, baina portzentaia oso gutxi da, guain dio Passive House da, eta normalean iten da etxe uniformelara, txaletak eta hortak, etxe blokeko etxeetan zailagoa da, dana hoi energia zero lortzea zailago da. Eta zer instalazio berri edo zer komponente berri dituzte? Alde batetik isolatuta hobeto dare, dana oso punto txarrenak ikusita eta hoike lortuta, eta instalazio aldetik daukate sistemak barruko haizea berritu inbar da. Ezin duzu hemen gure bizitza respirazioa egiten duan kontaminatu egiten da barrukoa. Orduan, oain arte da normalea da lehioak irikitzea. Karo, lehioak irikitzen baduzu, bero galdu egiten da. Eta orduan behar duzu kalefazioa gehiago piztuta. Etxe pasibau eta oain ere etxe berrietan airekin egiten baita hortaz dijo, eta legea gaina hortaz dijo, sistema bat berritzeko hoi ez duzu lehioak iriki beharrik, baita dare kondukto batzuk, komunikatzen dugu kanpotik eta barrua, eta barruko haizea kanpoa joten da, eta kanpokoa barrua. Tarten egiten da, ja teknikoa da, ja teknologia da, barrukoa haizea nola berotuta dago, eta kanpokoa hotza dago, karo, sartzen bazu hotza, gehiago behar duzu berotzeko, baina bidean ez die kontatzen baizik batek besteik kentzen dio berotasun hori, eta ja sartzen duzu barrua ja berotuta, pixkat epelduta, eta ja ez duzu oinbeste kalefazioa ipini behar ja temperatura de konfort lortzeko. Teknologia erabat aira aldatzen eta, Bai, eta gero eta gehiago eta bai. Gero bebai daukagu teiatu berdeak, apur bat, zer funtzio betetzen dute klima aldaketa? Nik esan duke klima aldaketa behar ez du, igual klima aldaketan ondorioak bizkat egiten du, ez dakit nola esan. Hirietan, orain dago termino bat, isla de calor sortzen da hirietan. Isla de calor da, hirietan berotasune gehiago dau mendian eta konparatuta. Etxeak, hormigoizko zoruak, asfaltoa, teiatuak, egiten du berotasuna hartu eta gero bota egiten du.
erreflexatu, irradiatzen du. Orduan, hor dago berotasun hori erabate gehatzen da, eta hori dio isla de kalor, eta hori da, ebitatu inbehar da. Orduan, teiatuko lorontzik eta gauzak horiek jartzen dira, eta teiatu berde horiek, ezken fine da plantak eta gauzak, eta egiten du gauza batzuk. Bai, bakizu, zuhaitzak eta horiek egiten du, CO2 egiten du hartu eta oxigenoa botatzen du. Orduan, behar dugu berde gehiago eukitzea. Baita ere egiten du, euri zaparra eta geratzen da, egiten du, gehatzen du ura bintzat momentuz bere kebekasan, eta ez da segitu juten errekara, bestela errekara nibelak iotzen dira eta ualdeek eta gauzak. Eta hoi daukate, prinsipioz, eta normatika eta korrentek zientifikoak eta horiek, geroz da gehiago, haide bultzatzen, hirietan gutxigo oinbeste hormigoia eta asfaltoa gutxitu. Eta beti berde gauzak, parkeak eta hori lortu hortarako. Eta bueno, eta teiatuk aldatzen baduzu, teia jarri eta jarri duzu berdea, hobeto. Eta, bueno, azkenik, etiketa energetikoen gaia. Etxeetan, etxeko kontsumoa kalifikatzen duten etiketak dira. Azaldu aldiguzu apur bat sakonago? Bai, etxeetan, oso gaiu bate hauzen baduzu, etiketa etortzen du, A-ti, G arte. Orduan, eraikinak normatibaldetik, derrigorrezkoa da kalifikatu etiketa batekin. A izango da hobena, ahorro, eta G, okarrena, de gasto. Orduan, tarte horretako, dare atala batzuk. Segun ze etxean nola daune eraikin duta, ze babesta daukete, ze instalazioak, jartzen zaio etiketa bat. Ezken finen, zenbat CO2 botatzen du kanpoaldea. Eta, beste dauke baita gero saltzeko garaien, eta da, beste plus bat dauke, balioa gehiago dauke, ondo baldin bado bastetuta, eta etiketa bat dauke beste gauza bat, eta gaioa txarra zenbatzu, merkegoa izangoa, baina merkegoa eta gero eta gehiago ari da gauzak hobetzen efizientzia aldetik. Uste duzu, apurrat teiatu berdetara bueltatuta, uste duzu etorkizuna direla? Ze etorkizuna? Ez, uste duzu etorkizuneko zerbait dela, edo etorkizunean nagusia izan daiteken zerbait dena, edo ez duzu ikusten oso... Epe bertan, ez dut ondo ikusten dana lortuko denik, baina gauza legek eta gauzak eta gehiena kontzientzia pertsonak eguari behar dugu ja kontzientzia batuta hau zerbait egin behar dalako. Eta gure arloa mintzat ere egin. Gero da beste gauzak eta basoak, desforestazioakin, eta basoak dire gure birikak eta ez behar dugu gehoz eta gutxigo galtzen bada, eta okarrago izango, baina pintzat danak eta interese asko dare, ekonomiko aldetik, interese asko dare, eta nazio batzuk alde dago, itetea, beste ere ez, baina takit ze izango, baina deno pintzat adostatzen behar dute politiko guztia, pendente guztiak, erabatean eta danak direzio baten jutea. Geroz eta gehiago, baina pintzat pausoak eman dezala, baina beti aurrea. Txiki, baina beti aurrea, ez atzeaka. Gure partetik hori izan da guztia, eskerrik asko gure lehen saiora etortzeagatik, eta zuek ez joan orain iragarkietara joango garelako. Eskerrik asko baita.
osasun kontuekin jarraituz, arrisku taldeak hasi dira COVID-aren eta aldi berean gripearen txertua hartzen. Encarcelado el expresidente francés, condenado 5 años por asociación de malhechores. Bitartean, New Yorken nazio batuen erakundean, 2030 agendari buruzko... Los que Carlos Macron ha presidido desde la Estimuluz gainezka bizi ditugun garaiotan, helburu komunikatiboei buelta erdi eman eta txikitik informatu nahi zaituztegu. 180 graduko bira da guk dakarkizu egun proposamena. Azaroaren 19an, asteazkenez, 10:00 aurrera, ziaboga. Askotan zaila egiten da ainazkardoan mundu hau jarraitzea, are gehiago gaztea izanik. Gerora begiran, astero elkarrizketa, joera eta kezka berriak ekarriko ditugu, datorrena hobeto ulertzeko. Asteazkenero izango gaituzue ordu bat aterdietan. Gogoratu, etorkizuna ez da etortzen, eraiki egiten da. Azaroaren 19an gerora begira. Ostegunero, arratsaldeko 5:00. Hemen, iko zuzenean. Saio hau geurea bezain zuena delako. Greenpeacek 6 gomendio nagusi ematen dizkigu gizarte moduan hobe bizi ahal izateko eta baita ere klima aldaketaren aurka joateko. Horretarako gaur gure kolaboratzailea dena Izaro Lizarraga izango dugu hemen, gaiaz apur bat gehiago sakontzeko. Kaixo Izaro? Kaixo Itxaso, hala da. Bueno, orain nik aholku hauek ez ditut asmatu, baizik eta Greenpeacek esan ditu. Hortaz, 6 aholku aurkeztuko dizkizuet zuek etxean egiteko modukoak izango direnak. Orain hasiko gara lehengo aholkuarekin, eta hau da eguzki energia eta eolikoa. Haumen, plakek eguzkiaren energia jasotzen dute eta etxeetara eta baliabidetara garraiatzen dituzte. Berotegi efektuko gasek murrizteko modurik onenak eguzki energia eta haize energia gehiago erabiltzea da, eta nekazaritzarako lur gutxiago erabiltzea. Badakit, aholku hau ez dela oso erresa etxean aplikatzeko, beraz orain beste 5 aholku aurkeztuko dizkizuet bai etxean egitekoak direnak. Hurrengoarekin joango gara eta da elikagaiak alferrik galtzearena. Elikagaiak 20% zakarrontzira botatzen dira. Eta guztiz funtsezkoak diren baliabideak kutsatzen ditugu. Esaterako ura, energia, giza lana eta baita ere ekosistemaren kutsadura. Askok esaten dute, hozkailuan denbora asko dutenean elikagai bat botatzeko ohitura dutela eta hori da ekiditu beharra dena. Zergatik? Batez ere pertsona bakoitzak 33 kilogramo elikagai botatzen dituelako urtean. Eta galera horrien zatirik handiena etxeetan gertatzen delako. Hurrengoarekin jarraituko dugu eta hau ja birziklatzea da. Denak ezagutzen duzue hau, baina garrantzitsua iruditu zait ere ezartzea. Janari hondarrak ondo birziklatzen ez badira metanoa sortu dezaketelako. Konpostajea hondakinak sortzen dituen emisioak murrizteko delako batez ere eta baita ere lurzoru osasungarriak eraikitzeko. Beste aholkua ez dakit asko gustatuko zaizuen, baina da haragia gutxiago kontsumitzea. Gure elikadura iturek karbono kutsaduran eragin handia dute, horregatik haragia kontsumitzea gutxiago kontsumitu beharko litzateke. Horrek esan nahi du Izaro vegetarianoak izan behar garela kutsadura murrizteko? Ez. Hori ez da horrela, ez da beharrezkoa guztiz vegetarianoa izatea. Haragiaren kontsumoa erdira murriztuz gero, kutsaduraren 35% murriztuko litzateke.
Horregatik, kontutan hartu haragia gutxiago kontsumitu beharra dugula. Hurrengoarekin joango naiz eta hau da energia murrizketa. Energiak emisio globalaren 25% sortzen du. Eta horrek berogailuak eta hozte sistemak energia gehiegi kontsumitzen dute. Bueno, gaurko zati hau entzun baduzue, gaiaz informatuago egongo zarete, beraz orain azkenengo gomendioarekin goaz, Izaro? Hori da, Itxaso, azkeneko gomendioa da arropa airean lehortzea. Arropa lehorgailuak ez erabiltzeak hainbat mesede egiten dio klimari, horietako bat da makinaren energia aurrezten dugula eta baita ere arroparen iraupena luzatuko litzatekela. Beraz, zalantzarik ez baduzu mesedez aplikatu 5 aholku hauek. Esan diguzun guztia interesgarria bai, baina ez bakarrik entzuteko, barneratzeko ere eskerrik asko Izaro zure denboragatik. Orain, vintage eta bigarren eskuko dendekin joango gara. Vintage eta bigarren eskuko denda asko daude gaur egun eta herrietan aurki daitezke. Bertan, 50 urteko prenda batetik urte erdiko prenda batera arte aukerak asko dira. Badute bi onura nagusi, lehenengoa sustengarritasuna eta bigarrena prezioak. Badaude dendak ez direnak bigarren eskukoak, baina bai direnak sustengarriak. Eta horretarako Garrasi dendara joan gara, bertako jabearekin, Eiderrekin hitz egiteko. Arraseteko erdigunean kokatuta, Garrasi ez da denda arrunta. Hemengo filosofia argia da. Moda ez da soilik estetika, kontsumo arduratsuaren bidez ingurua zaintzeko aukera ere bada. Denda honek tokiko ekonomia kalitatea eta jasangarritasuna uztatzen ditu. Gaur Garrasi denda aurrean gaude. Arraseteko denda txiki batean. Gaur egun jasangarritasuna pilpilean dagoen gai bat da eta azkenan guretzako oso garrantzitsua da, ezinbestekoa. Gaur klima aldaketari buruz eta gure kontsumoari buruz hitz egingo dugu. Oraintxe bertan Garrasi denda aurrean gaude eta gero Eiderrekin hitz egingo dugu beraien filosofiari buruz, beraik egiten dituen aldaketak baita ere komentatuko ditugu eta ia ber zer kontatzen dugun horrekin batera. Ja, 20 urte daramatzat hemen lanean eta helburua da komertzio txiki aurrera eramatea. Hasieran plastikozko poltsak erabiltzen genituen eta orain oihalezkoak erabiltzen ditugu eta beste material bat iraunkorra dana berrerabiltzeko. Hondakina gero eta gutxiago erabiltzen dugu, esan dutzu plastikoa ja ez gau asko erabiltzen eta gero badauzkagu hemen, Arrasateko udalak badauzka hemen hondakinak kudeatzeko organikoa, plastikoa eta kristala eta hori dana eta kartoia eta hola, eta bereizten ditugu eta listo, baina gero eta gutxiago erabiltzen dugu, ez gau generatzen hondakin asko. Eta gero egiten ditugu dinamika batzuk, adibidez bigarren eskoko erropa eta soka montatzen dugu ekonomia zirkularra sustatzeko, gure dendago bai pizkatxo bat asalaratzeko, beste jende batengana heltzeko eta horrelako kontuak egiten ditugu. Gure Arrasateko komertzio taldea, hor baditu hainbat ekimen egiten ditugu igual aste berdea eta horrelako kontuak adibidez telasko poltzak eta ateratzen ditugu eta horrelako kontuak. Lehen urtaroak ziren oso ondo finkatuta bai. Negua esan, hotza itzen zagoen ja irailean ekartzen gauen arropa negukua eta txamarra, berokia eta hori dana. Eta gaur egun urtaroak guztiz aldatu dira, ez? Ikusten da diela muturreko temperatura ditugula edo batean ez da halako negu hotzik, ez da bitzen edurra, neguan adibidez eta udan ez da bitzen hainbeste bedo, ez? Bukaeran arte, igual gero uztailan bai, ez? Basikoak erostea, ze basikoak eramaten dutzu urtaro ezberdinetan erabiltzera eta horreztago hainbeste kontsumo. Barruan sartzean, berehala nabaritzen da Garrasik bestelako filosofia duela. Marka eta jantzi guztiak irizpide zorrotzen arabera aukeratzen dituzte. Material arduratsuak, ekoizpen etikoak eta iraupen luzeko kalitatea. Bezero bakoitzak aukeraketak modu kontzientean egiten ditu eta Garrasiren laguntza du horretan. Bigarren eskuko denden aurkakoa Inditex litzateke. Bertan famatuena Zara izanik. Horretarako gaur Naia Arrizubieta daukagu Donostiako zentroan. Kaixo, Naia? Kaixo Itxaso, Donostiako zentroan gaude eta ikusten duzun modura jendea denda batetik bestera doa une oro. Eta Naia, jendea gaur egun nora doa gehiago? Bakoitzaren ohituraren araberakoa da. Gazteak
Pulan behar edo Zara bezalako dendetara jotzen dute. Aiton Amonak berriz, denda txikiagoetara jotzen dute. Joera horrek izan dezake kontsumismo masiboarekin zerikusirik? Halaxe da bai, gainera Donostia bezalako hirietan Inditexeko dendak garrantzi handia hartu du denda txikiak alde batera utziz. Gainera, zentroan ikusten diren marka bakarrak handiak dira. Tira ba, eskerrik asko naia. Moda munduan jarraituz, fast fashiona gaur egun pilpilean dabilen gai bat da, baina guztiok dakigu fast fashionaren ondorioak ez direla onak. Askok ez dakitena da fauna marinoan ere eragina badutela eta kaltegarria dela. Horrek ozeanoaren prozesu fisiko, kimiko eta biologikoak aldatzen ditu, eta arazoa ekologikoa ez ezik ozeanografikoa ere badakar. Uxue Osa ozeanografa da, eta momentu batzuetan gurekin izango dugu H5N bat hegaztien gripearen inguruan hizketan. Horra arte, bere bideo batekin utziko zaituztegu. Kaixo, Uxue? Kaixo. Bueno, zu ozeanografa zara eta badaukazu artikulo bat National Geographicen, ez da? Bai. Ulertuta daukat ere Patagonian egon zarela ikasketak egiten, zati bat. Bai, Erasmusa bertan egin nuen, bai. Bueno, oraingoan gaia apur bat hegaztien gripea izango da. Hegaztien gripea orain edatu egin da itsas animalietara ere, eta bueno, horren kalteen inguruko azalpena emateko hemen gaude. Bueno, galdera sorta bat daukagu, lehenengoa, zer da zehazki H5N bat gaixotasuna eta zergaitik da hain garrantzitsua edo hain arriskutsua hobeto esan da itsas animalientzat? Bueno, da virus bat, beste dozein virus bezala, COVID-a bezala, baina kasu honetan oso hilgarria eta zati arriskutsua bihurtu da, izenak esaten duen bezala, berez hegaztiei bakarrik eragin beharko lieketela, baina azkenean pinguinotara eta itsas hegaztietara iritsi ondoren, iritsi da beste itsas ugaztun batzuetara, eta horien artean azkar zabaltzen ari da, eta hori da arriskua azkar zabaltzea. Eta zein izan da, zelan hasi dira hegaztietatik itsas animalietara iristen virusak, hau konkretuki? Azkenean, hegazti migratzaileak mundu guztian zehar mugitzen dira, eta Antartidako eta Patagoniako kolonietara iristen direnean, bertako pinguinoei kontagiatzen diete, eta azkenean pinguino eta itsas elefante eta itsas otxo edo zein alimaniren koloniak beti daude kontaktuan, orduan kontaktu horren bidez kutsatu da. Eta zein da virus honen eta klima aldaketaren erlazioa baldin badago? Azkenean klima aldaketarekin itsas hegazti migratzaileen eta itsas ugaztun migratzaileen ibilbideak aldatzen dira, eta horrek kolonia berriak kontaktuan jartzen dituzte, igual aislatuagoa zegoen kolonia bat, gaixorik dagoen kolonia batekin jartzen ditu kontaktuan, eta hortaz gain globalizazioak ere gaixotasunen edapena errazten du. Eta nola eragiten diete izotzaren atzerapenak eta Antartidako ekosistemen aldaketak? Aurreko galderarekin erlazionatuta, azkenean izotzaren atzerapenak animalia koloniak kokatzen ditu berriro beste toki batzuetan, eta horrek egin dezake, esan duten bezala, kolonia kutsatu bat, kolonia sano batekin kontaktuan jartzea. Eta apur bat, zer neurri hartu aldira hori ekiditeko eta hori apur bat konpontzeko? Azkenean, arazo berri bat denez ez dago oso argiz konponbide egon daiteken, baino printzipioz eta garrantzitsuena da investigazioarekin jarraitzea, eta horretaz gain gizakiak ez hurbiltzea, azkenean hango ugaztunei kutsatu bali mazaie, guri kutsatzen bali mazaigu.
Nola irudikatzen duzu apur bat espezie kaltetu hauen etorkizuna gaixotasuna dagoen bezala jarraitzen badu? Nik espero dut gerta litekeela espeziak evoluzionatzea eta virusarekiko, virusaren aurkako immunitate sistema garatzea hori izango litzateke idealena, eta bestela, horrela jarraitzen bali madu, azkenean espezia estingitzerako bidean jarri daiteke, ze zifrak oso kezkagarriak dira. Eta apur bat gizarteratuta hau, zer gomendio edo zer konponbide ikusten duzu egoera honi buelta emateko gizarte moduan egin genezakena? Esango nuke, jendeak pentsatzen dunari kontra pixkat eginez, Antartida ematen du oso urruti dagoela, baino bertan gertatzen diren aldaketa klimatiko, biologiko, kimiko eta guztiak eragiten digute zuzenean mundu mailako klimaren regulazioari, ordun jendea informatuta mantentzea eta badaude produktuak Antartidako gauzekin erlazionatuta, igual horri buruz informatuko bagina kontsumoa gutxituko genuke, eta batez ere investigazioa bermatzea. Tira, entzun duzue Uxue, badakizue zer egin, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Orain, adituen hitzak eta gomendioak alde batera utziz, eskulangilea Jon Igartua, gure eskulangilea daukagu platoan, diru zorro ekologiko bat egiteko. Tira, Jon, aber zer egiten diguzun? Kaixo. Gaurkoan material birziklatuak erabilita, kasu honetan esnekaxo bat. Diru zorro batzuk egingo ditugu, material birziklatuekin, ikus zuen bezala. Eta behar duguna grapagailu bat, eta guraize batzuk. Hasteko kajatik tapoiak kenduko dugu, eta nik jada moztuta dut garbi ekartzeko, baina moztu egin beharko dugu zati honetatik eta gero beste aldetik ere. Kontu zibili guraizekin. Bigarren pausua, hemen ikusten duzuen eskinako pestaina honek, barrura sartze izango da. Alde batetik eta bestetik. Horrela gelditu behar da. Orain, tapoiaren zatitxoa berutz jarri, guri begira, eta lehenik eta behin dena ondo doblatuko dugu. Eta erdibidetik gutxi gora bera, pixkat gutxiago, bueltea emango diogu. Oso garrantzitsua da, hemen pixkat guraizekin doble hau ondo gelditzea. Bestela gero ez da errexi izango. Gutxi gora bera, holako itxura izan behar du. Orain, goialdetik, buelta emango diogu. Ikusi alten bezala. Gutxi gora bera eta hemen indarra egin. Behin olaik, ez dakit ikusiko da, baina hortxe gelditzen da justo tapoian marka. Oin, hola erreferentzia sartuz, erditxik moztuko dugu. Eta orain, badakigu nondik jarraitu mozten. Aurrekaldetik, atzekaldetik ez moztu. Bestela, ezin izango duzue ongi egin. Alde batetik eta bestetik. Kontuz izan guraizekin. Behin hola daukogula, eskina batetik moztu eta bestetik. Zaborra alde batera utziz, birziklatu, akordatu birziklatzen. Orain, hemen doble bat egin beharko dugu, eta ondo markatu. Pixkat indarra egina,
ginez, hemen ja marka argi eta garbi ikusten da. Trikimailu bat, hau erraz egiteko. Guraiza hartu eta kontu ibili, kontu handiarekin, zulotxo bat egingo dugu, hementxe. Eta orain, ja, bakarrik forma ematea, besterik ez da falta. Pixkanaka, kontu handiarekin berriz ere. Eta dakit ondo ikusiko den. Eta orain, frogatzea besterik ez da falta. Zuloa oso txikia egiten baduzue, pixkatio bat handitu eta jazta. Hobeto da txiki gelditzea, gero bestela oso handi egiten bada, bestelako sartzen. Pixkat handitzuko dugu. Hortxe. Goikaldetik. Eta behin barruan dagoela, ja tapa ipintzeko, tapa ipini dezakegu. Eta oin azken pausua izango zen barruan grapatzea. Kontu handiarekin, mesedez. Hementxe hartu. Eta bat, grapagailua ez du nahi funtzionatu. Baina, bueno, bestela hementxe erakutziko dut. Bi grapatxo sartu behar dira. Eta horrekin, bukatuta egongo zen. Ez da besterik falta. Honekin, diru-zorru zoragarri bat edukiko dugu. Eskerrik asko eta hurrengo astera arte. Beharko dut nik, eskerrik asko gurekin egoteagatik, orain bai saioaren amaierara iritsi gara, baina hurrengo astean ordu eta leku berean izango gara. Eskerrik asko ikusteagatik eta hurrengo astera arte.